Bueno, ni Odeira Jano azpetiara naiz, 19 urte. San Sebastian egunien ite leheno erteeria, da hoxe, gogu egin ez. Txikitatik beti ibili izan gara sokamuturrien laun egin da gertu egin da hoxe, gogu egin. Arretxeek esan zin, Joseba Zenperenak, ager aztine anun sokamutil bezala, azaltzeko behena eta hoxe. Ez ezko egin izan, azpetiara izan da hoxe. Hola, destakatzeko leku bat erdikaleko ertera hori izango nuke, gau plazane ambiente politikotea, da hoxe, gau gehin San Sebastian aldatzeko eta amintxe, nervio pixkate baita hartin, da hoxe, guki. Ni Mikel Iriarte naiz, 23 urte, azpeitiarra, eta nahi holaxe Andoni Itxerre esan zin azteko, nahi behar hasi eta nik eskule ez ezan nion, guztu asko. Beti txikitatien zomutu behira eta beti gogor egin ogintzen zea hori. Nahi izeno, beti zea hori. Eta momentu esan zina eta gogon bilegin aztego, amorratzen. Eta hoxe, San Sebastianetan da karbanetan aztegan pixkat eta turku pixkat hartzean da pixkan agortu egin zier. Aztegan gure dominatzen sokako asunto.